Musika entzutea gauza atsegina. Ozen egi jarrita belarrik omina, denen gustoa eiken ere alegina, hobeto kantatzea ezin imagina. Musika talde bateko kidea zara. Hasi eta segituan sekulako arrakasta lortu zenuten. Gaur ordea, 10 lagun etorri dira zuen kontzertua entzutera. Musika talde berrian hasi itxasmareak bezala, denok dakigu igo bezala, jetxire egiten dela. Denok dakigu igo bezala, jetxire egiten dela. Esanetan momentu oso txarrak dira hoiek benetan, idea ezin atera behin sartuz kopetan, olako asko dago gizarte honetan. Gurasoek parrandara zoazenean ez edateko edo gutxi edateko esaten dizute. Baina familia gotorduetan denak nahi adina edaten ikusten dituzu. Famili zinez mozkozalea, tokatu zait nahi benetan. Beti edan da txupitoekin, dabiltza falostetan. Oain hola bada ez dut jakin nahi, bera nola zan gaztetan. Lasai aitatxo mozkorra pasa, Artemien ator bueltan. Horretxegatik azaldu hoi naiz, etxen goizeko amaretan. Ogia irabazten hasten geranean, fase zaienean nerabe izan eta fasean ostean dena zure kauzta egiten danean.
ikasketak utzi nahi zenituela eta igeltxero moduan lanean hasi zinen. Pasadera bi aste eta oraintxe jodu lanera jateko irazabailuak. Ikasketetan enintzan ona ta egin nahi nun aurrera. Igertxero sar nintekela ta era